¡Que no se graba, joder! Atentos, atentos, cuidado con la prensa, cuidado con la prensa. Al final, todos de más. Pasa ya, ¿no? Esta niña cacharla, ¿eh? Esta niña también cacharla, ¿eh? Jero. Venga, que hace calor. ¡Aupa, Zuri! Hay que están organizándola por... Y esto también, Mario. Larunbatean Arriagan bizi izan ziren seinale batzuk galdu ditugu. Arrazoiak bagenituen gaur plantea egiteko, baina Txupiñan gertatutakoa beste bat gehitzera dator. Efectivamente, otro elemento más se unió a los que ya teníamos las comparsas para tener que defender Aste Nagusia. Este sábado en el Arriaga se vivieron momentos muy tensos en los que se presionó, se intentó que los comparseros de la comisión de fiestas no accediesen al Chupín. Nos vimos obligados incluso a desnudarnos, ya que el problema parecía que eran nuestras camisetas. Cacheos y carritos de comparseras de 4 meses. Lo vivido este sábado nos deja claro que el ayuntamiento quiere dar otro paso más e intentar que las comparsas no participemos en el Txupín. Baina kontuz, Txupina herriarena da, jaia herriarena da, eta hori da konpartsok oso argi daukaguna. Horregatik balkoira atera ginen eta Txupinerak hasiera eman zion Aste Nagusiaren magiari. Beraz, beste datu bat mahai gainean jartzen duguna. Badira batzuk plantea egitera bultzatu gaituztenak. Abuztuaren 25a egun grisa, koloretsua izan behar zuena, gaur kolorea galduko duena. Aste Nagusia, bendita locura que surgió hace 32 años. Fiesta entre las fiestas, modelo de participación entre los modelos. Tras años de oscuridad, la participación ciudadana cogió las riendas y la alegría se abrió camino a raudales. Unas fiestas que surgieron del pueblo para el pueblo. Herritik herrirako, hori baita herri parte hartzea. Aspaldi onartu zen Aste Nagusiaren sorkuntzarako eredu mixtoaren beharra. Horretan, udal agintariak zein herritarrok parte hartze zuzena, elkarrekin, milaka eztabaida ostean, herriarentzako jairik onenak antolatzen zituzten. Adostasuna, eztabaida, elkarrizketa zien eguneroko mami, eta hori da gaur egun ere akordioetara heltzeko ezinbesteko bidea. Frente a la apuesta clara por el modelo mixto de fiestas, diferentes corporaciones municipales llevan años tratando de llevar a la Aste Nagusia por un modelo de privatización, controlado íntegramente por el mundo institucional y que limita la participación ciudadana, incluso llegando a hacerla desaparecer. Horren aurrean, konpartsek eta jendarteak oro har, jai honen aldeko jarrera argia aurkeztu dute. Ezin dira jaiak ulertu konpartsa barik, Aste Nagusia umezurtz geratuko litzatekeelako. UNESCOk patrimonio kultural izendatutako jaiak guztion inplikazio zuzena beharko dute. Jaiaren hobekuntza eta hazkundea sustatzeko eta traba administratiboetan ez itotzeko jarrera aktiboa. La fiesta no se puede entender sin libertad. Sin la bula que ofrece Marijaia, desde que sale desde el balcón hasta que con su juego nos llama a poder participar otro año más. Marijaia querida, reina de la fiesta, reina no, dama de la fiesta, ya que Aste Nagusia desde su inicio es modelo de participación. Marijaia simboloa, Marijaia Aste Nagusia, denok maitatu eta amatu dugun ikonoa, laguna, orain ere, con nocturnidad y alevosía, beste ikono batzuengatik aldarazi nahi digutena. Bilbao Total Free, atzerrian salbarri egiteko eta etxekoei kale. Udalak bere aldetik batzorde mistoa desagertarazi nahi du. Se quiere enterrar el modelo. Sanciones, prohibiciones, negaciones de permisos, todo bien condimentado con campañas mediáticas bien orquestadas. Objetivo claro, acabar con una fortaleza de las comparsas, domesticar el soplo de aire fresco que surge del movimiento popular, controlar las ideas, controlar la disidencia. En este escaparate moderno del Bilbao del siglo XXI no caben los modelos de libertad surgidos en el 78. No vaya a ser que tras respirar aire puro nos quejemos de forma divertida, socarrona y, como no, chilena. Eta konpartsok aldiz gogotsu lanean, jaien alde eta jaietan. 32 urte luzez lanean aritu gara, eta horretan jarraitzea dugu helburu. Horregaitik aurten ere jaien aldeko apustua egin dugu, batez ere etorkizunari begira. Adierazpen askatasuna aldarri hartuz, horren alde lan egiten dugu. Horretan sinisten dugu, eta horregaitik egiten dugu jai. Horregaitik sortu genuen Aste Nagusia. Por todo esto y por mucho más, creemos necesario un día de plante para coger impulso para que se vea el peligro que corre Aste Nagusia. Hoy no es un día de fiesta, es por ello que hoy ha desaparecido el color de Aste Nagusia. Kolorea desagertu da egun batez, aste osoan desagertu ez daiten. Egun bateko protesta arrakastatsua, bai arrakastatsua, gaur ere konpartsok daukagun indarra eta jendartean daukagun maitasuna erakutsi dugu. Un día negro, para que no se tiñan todos los días de negro. Un día sin fiestas, para que no se queden todos los días sin fiesta. Horregaitik eta horretarako burutu dugu gaurko ekitaldia, mezu argi eta zuzen batekin, jaien alde, jai ereduaren alde, gure konpromisoa muturreraino eramateko gai garela azalarazteko. Pero que quede claro, nuestro mensaje es positivo, mirando hacia adelante, seguimos comprometiéndonos a trabajar en defensa de las fiestas. Seguimos lanzando un mensaje de diálogo para poder abordar con alegría las próximas fiestas de 2011, para que las próximas no sean especiales, sino mundiales, excepcionales. Baina lasai, gaur deskantsoa daukagu, baina bihar kolorea itzuliko da. Jaia eta parranda ugari zain dauzkagu. Bihar zuekin, guztiekin batera, jaia egiten jarraituko dugu. Kantak dioen bezala, zapia lepoan elkar hartuta, kolore guztiak dantzetan. Gora Marijaia! Gora! Gora beti Aste Nagusia! Gora!.